Zeu bakarrik egin zenuen, ala norbaitek lagundu zizun? Lagundu zertan, ez dutela ezer egin! Nola ezer? Pazientzia agortzen ari zaigu, hasi hitz egiten berehala. Hasi zaitez hasiera diot mesedez. De la propia novela hicimos extrajimos, porque es muy grande, como el núcleo, ¿no?, de la trama, y eso hizo José Antonio Vitoria, y luego yo hice la dramaturgia sobre eso. Y la primera versión ha sido en euskera, que hemos hecho con Dorleta Urretabizkaia, y después haremos en el otoño en la versión en castellano. Wilt son muchas cosas, es una novela de humor, de un humor un poco sarcástico a veces, que es un enredo, una comedia de enredo, sobre un enredo construye una trama muy loca, ¿no?, en el que caben muchos mundos, y lo que hace Tom Sharpe con esta excusa es darle palo a todos, ¿no? Es una mirada como muy irónica, a veces un poco cínica, de toda la sociedad actual y de todos los estamentos, desde la policía a, yo qué sé, el mundo de la educación, el matrimonio, las relaciones humanas, las amistades, todo, ¿no? Es bastante irónico y a veces bastante duro o sarcástico, ¿no? Badakizu zein dan zure arazoa? Ehun osoa irakurten emoten dozu da ez dakizu zer dan mundu erreala. Ja. Ai, gauza bakarra inporta jatzu. Zeren itxosozko liburu bat! Ba, Wilt, gizon on bat, gixago xamarra, tokau jako eskola politekniko baten, osea, eskola profesional baten, poesia klaseak emotia. Gero, tokau jako, ba, andra dominante bat, ba, horretxe danekin, ba, gero irakaslia pe tokau jakoenak inguruan, ba, ez die oso naturalak, osea, ba, tokau jako bizimodu bat bastante tristia gizon nahi. Eta hortxe dabil, da, txakurra pasiatzera, hoxe hortxe kontsolatzen da pixka bat, bere eguneko momentuik goxuena, txakurra pasiatzera ateatzen da benean. Eta horretako pasio baten, ba, beak txakurrakin pentsatzen, pentsatzen, ba, esaten, jo, nik nire Andria zela hilgo neuke. Eta bere Andria zela hilgo neuke, zela hilgo neuke, eta holako suertatze jako, ba, deskuido baten, ba, jai batera ez dakit zer, eta muñeca hinchable bat tokatzen jako parian. Ez da, koño, zeurekin ingoten saioa, muñeca hinchabliakin da. Muñeca hinchabliakin erabakitzen dau bere Andria hiltzeko ensaioa etxia. Entonces, sobre ese, y está lleno de flashbacks y de como saltos hacia adelante y hacia atrás, ¿no? Entonces, todas las secuencias son muy, son como secuencias de cine, ¿no? Muy rápidas Entonces, y hay muchísimas localizaciones, ¿no? Entonces, ¿cómo hemos conseguido esto? Pues con unas proyecciones que sirven para localizar, o sea, para hacer localizaciones y también para contar parte del mundo subjetivo de Wilt, de cómo se imagina él a su mujer, cómo representa cosas, ¿no? Entonces hemos hecho una, son los propios actores que hemos grabado unos vídeos y luego tienen un tratamiento como de dibujos animados, ¿no? Es como un cómic. Umore ligerra uste dala nik, eh? Bueno, beti be topau lik, mensajia eta hori, baina, bueno, nik jaten moten hiru buelta, da, natural, bai, suelto, suelto, bera, nahi bari moduan zitzu gauzak. Beti dago kantzata, beti dago kantzata. Ba bai, beti dago kantzata. Gustura ikusiko neuke bera, 8 orduz poesia klaseak emon ostian, salvaje horrei, poesia esan dut, leitzen da eskribitzen erakustia. Izaten dira egun batzuk Google moten dabenak errexan pakete bomba edo zintzuru bomba horretako bat jarri eta por culo hartzea dana. Edozein gauza, ontsa piztu. Obra madarikatu honekin gainera. Ez dago hecho. Dana neuri tokau ja, obrak, ikasleak, ingenieroak, dana. Bueno, protagonista eta beti ardura gehiago, ilusioa etxen dau bai. Holako paper bat, konfiantzia, norbaitzek, Mikel, pentsa duzu etxia hau Wilt, eta, bueno, pues vale. Ba, bueno, sartze zaki horiek ikusten da, jode, hemen ni, ai ama, holako txetu, ba, hori dana. Da, bueno, azkenean ikasten duzu, eta gero, hoxe esan da, ez toztera lua kentzen. Aurreko egunean da tranquilo etxen dut. Ez ez da ditxo, ez seinale ona moduan, no? Tranquilo asko etortzen naiz, osea, bueno, errez etxen dut. Actores hay 5, pero personajes hay unos 20. Entonces, salvo Mikel Laskurain, que interpreta a Wilt, que es el protagonista, y Isidoro Fernández, que interpreta al inspector Flint, el resto, que son Miren Gojenola, Koldo Losada y Aitziber Garmendia, y también a veces, que comparte con papel con Koldo, Fernando Ruiz. Y ellos, estos tres, hacen unos 15, 18 papeles o así. Tienen un protagonista y luego unos pequeñitos, ¿no? Que es para componer un poco, para representar todo el paisaje de todos los mundos, desde, pues eso, del instituto, de la familia, de la calle, de la policía, ¿no? Aktoriekin, ba, bueno, ezaguna zien, ba, Isidoro ezautzen eban, aurretik gutxi, baina ezautzen eban, berak behin behin koinzidiuta, Aitziberrekin ontxe Finlandian nago, be bai, eta gero Mirenekin, ba, elkarrekin bizi ga. Tartien dago negozioa daukagu, bi ume dauzko gure kargu. Orduan bai, eta bueno, gaina Mirenekin lehen be teatroan nago, ikan, urte askoan elkarrekin egon da, baina guraso izan ginenetik, ba, elkarrekin lan egin barik genden. Zapatu domikarako planak etxen behar nuen. Zu al zea el Txapasen ordezkoa? El Txapas, txapistak hirugarren mailako irakaslea. Ah, ba, bai. Ja. Ba, dagoeneko 2 aste damazki gaixorik. Ez ba beharritzen, zuek edozein gaixotzeko kapaza. Ze esan duzu? Eh? Ze esan duzu? Ba, ixo eta segi klasera. Ta hasi irakurtzen isil isilik. Edo jaten isil isilik. Edo erretzen, baina isil isilik. Buah, chaval, buah, chaval, buah, chaval. Eh? Zertan dator hainbeste isiltasun, eh? Zu ez zea beste depresiboitako bat izango, ez da? Depresiboa. Ze azkena izan genuen irakasle depresiboai kotxeko tube eskapea hau batik sartu, eta seko behitzatik eman zion. A ze ejemploa ikasleentzat. Ba, seguru nago tubo eskapea ote sartu ze, baina zuendako ejemplo izatea nahi zebala. Zu oso azkarra zeala uste duzu, ez da, cuatro ojos? Ez, bai, ikutu egin, ixo eta klasea. Ez den nahi, ez digo goik ematen. Ez, ikutu gero, segi! Zein erasoko. Buah, chaval! Abiso! Ixo eta klase, ixo eta klase. Ez dela nahi! Ez ikutu gero, errespetua pixkat, errespetua irakasleei. Ara, jata! Errespetua! Zer desmontre gertatzen den hauek? Erotu egin zara, ezin zara ikasleei eraso egiten ibili. Josu, bera! Bera izan da! Aipatzea, ba, euskalkitzen etxen deula, eta batua be bai, batua eta euskalkitxa, ba, por ejemplo, Mirenek lekitxarrez etxen dau, Aitziberre goierritarrez, eta ni, ba, bergako euskeran. Ba, bueno, gaur, por ejemplo, Basaurin probau dugu, eta barre etxe zeben, así que gaina nik ikan da dana etxen dut momentu batzutan. Eta, bueno, ez da inizo entendidu da ben, baina behintzat barre egin jabe. Así que, bueno, gu aurrera, humoria etxeko, ez dakit, uste dut sinesgarrixegoa dala, batua baino. Falta nebana! Oi ama! Oi ama! Atea botako du! Ez, ez, ez! Eta ze pasatu zen? Ba, norbaitek atia bota, ni mutur aurrera jausi, eta konortea galdu neban. Konortea bigarren aldiz galdu zenuen? Bigarren aldiz. Eta zure emazteak zer esan zuen panpinarekin ikusi zintuenean? Ez dakit, ez dut ba ontxe bertan esan konortea galdu nebala. Egia, egia. Zelan izan zara holako zeo zer etxeko kapaz? Jende honen guztiaren aurrean gainera! Ez da emoten dabil. Ego, ego, gizona! Moki, moki, moki. Ze pusketa ez dudan, kristal Hori ez zeure kulpia! Panpin txortala gisa! Eba, eba,. Orain badakizu zer sentitzen duen zugatik, objektu baten moduan ikusten zaitu. Ez da egiz ez izuta. Ah, isilik! Eba! Oh, la, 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 la. Festa tan joia be amaiera izan du. Tipo bat panpina batekin txortan hasi eta mundu guztia errotu egiten da. Nik ez dut panpinakin txortan bale? Ah, ah, nire kertera! Ah, Judito, ah, Judito. Yo creo que hay mucha gente que conoce las novelas de Wilt, de Tom Sharpe, y otra gente que no. Pero creo que la historia que cuenta es agradable, es simpática y además es que refleja muy bien nuestro mundo y a nosotros mismos, ¿no? Nuestras relaciones con la pareja, en el mundo laboral, yo qué sé.